Saramalogia. Zazpi zaborrontzi kale bazterrean, zazpiak lerroz lerro. Tapari gabe, agoa, euliei zabal-zabalik, tripazain. Auzo honetako andere gizonek ontziak arretaz betetzen dituzte. Ara hor gure soziologian material eta sakonaren ondarrak. Boltsa astunetan edonondik eta edonoiz datozen ondakin enigmatikoak. Begiregi gorputz utzoi, zelan azebetetzen diren, eta egin hiritarren behar intimoen historia. Zarama ontziotan denetik, bizimodua eta bere soberakinak. Antropologia artxiboan baino, humanitateari buruzko datu gehiago. Ara hor botila hutsak, plastikoak eta txatarrak, saxofoi erdoildua, botika kadukatuak, kaiola txori hilak. Zaramapean, metanogaz lehergarri bihurtuko diren ume painal desetxableak. Zazpi zaborrontzi kale bazterrean, zazpiak lerroz lerro. Igarri metalesko agoen mesua, ugarian eta naharoan akabatuko gara. Dietak egin beharko ditugu gainbizitzeko alde honetakoek. Bestaldekoak gozez, egarriz eta euliz hiltzen diren bitartean. Ara hor katu beltza zarama gainean eta heldu den agurea. Agure gaixo hori bidaiaren bat egiteko oinetakoen xerka agian. Zazpi zaborrontzi irensle kale bazterrean, zazpiak lerroz lerro. Etorkizuneko estetika, joankizuneko etika, zibilizazioaren poetika formulatzen. Bota eta tirante fosforesenteekin datozen langile beilegien zain. Astiro eta astun materia birrinduz heldu den kamioiaren zain.